Aitaren eta Senaren eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun miltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki, jauna, Kristo erruki, jauna, erruki dakigula, jainko guztiez altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Hain izan zeruetan jagoikoari, eta bakean horrean haren gogoko izanei, baina hori eta ere zaitugulako, horazu, bederikatu azu, horesko zuri, hauste zagur, eskerrak zuri, jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztiakuna, jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren idots, aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko bekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko bekatua, entzun gure dira. Aitaren eskumenean jana izan dezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna. Zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren artetan. Amen. Egin dezagun otoituz. Jainko ahal guztiok beti erekoa. Isabelengana joateko gogoa piztu zenion Maria Virginia doatsuari bihotzean. Zure semean sabelean zeramalarik, egizu espirituaren deiari jarraituz, gores zaintza gura guk ere beti Mariarekin batean. Zure seme Jesu Kristo jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrega bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak erromatarrei, senideok, zuen maitasuna ez dabila itxurakeria bat izan, okerrani gorroto, onani eutsi, maita ezazu elkar senide onak bezala, goi mailak elkarri opa, laguntzeko ez izan nagi, zaudete gogo irekiten. Jaunari zerbitzu egiten, itxaropenean pozik, ez beharrean eraman handiko, otoitzean lehiatsu, kristauen beharretan laguntzaile, arrotzei ostatu eman zale. Berinka itzazue zuen etxaiak, berinkatu eta ez madarikatu, poztu pozez daudenekin, egin negarrez daudenekin. Izan zaitezte elkarrekin iritzi bereko, ez izan haudi nahi, apalen adiskide baizik, jaunak esana. Erantzun salmoa, jainkoa da nire salbatzaile. Jainkoa da nire salbatzaile. Ara, jainkoa da nire salbatzaile. Badut usteon eta ez naiz bendu. Jauna baita nire indarretak hemen, bere izan da nire salbamen. Jainkoa da nire salbatzen. Jauna zuekin, Jesu Kristoen evangelioa San Lukasen liburutik. Aldiatan Maria jaiki eta bizi-bizi mendialdera joan zen, Judeako herri batera. Eta Zakariasen sartu eta Isabeli agur egin zion. Isabelek Mariaren agurra entzun zuen orduko jauzi egin zion aurrak sakalean. Isabel Espiritu Santuaz bete zen eta honela esan zuen gero ondiz. Berinkatua zu emakumeen artean eta berinkatua zure sabeleko fruitua. Nondik niri bere jaunaren ama, nire jaunaren ama, nigana etortzera. Zure agurra nire belarrietara iritsi orduko,
jauzi egin dit aurrak pozez sabelean. Zorionekoa zu, sinistu duzulako, bete baitu jaunak esan dizuna. Orduan Mariak esan zuen, hautiesten du nire arimak jauna, pozaren pozez daukat nire barruna, jainkoa baita nire salbamena, ikusi baitu mirabe honen ezereztasuna. Doatxo deituko naute gaudanik gizaldi guztiek, handiak egin baidizkit ahal guztigunak. Santua da haren izena, eta haren errukia gizaldiz gizaldi beldur diotenegana. Bere besoaren indarra erabili du, buru arroak suntxitu ditu, bota ditu bere naukitek handizkiak, eta gora jaso ezerezak. Ondasunez bete ditu gose zeudenak, eta esku utxik bidali asko zutenak. Bere gain hartu du Israel bere morroia, errukia gogora zaiola. Gure gurasoei hala zien izemana, Abrahami eta ondoren godei betiko esana. 3 hilabete inguru egon zen Maria Isabelekin, eta gero etxera joan zen, jaunak esana. Gaurkoan, Ama Birjinak Isabeli egindako bisita ari dena ospatzen. Maiatzeko azken egunean, maiatzak 21. egunean, urtero ospatzen dugu, gogoan izaten dugu, une unkia dura. Pentsatu behar dugu, gaur gure garaietan tomatu zaigu, pandemia dela eta zenbait jendekin, gutxi egoteko aukera, kaso beste lurralde batean bizidirelako mutu, konfinamenduak direla eta gero zekoza berriz ere elkartzea lortzen dugunean. Beste aldetik gaur egun bat ditugu beste medioak, garai hartan entzituztenak, eta pentsatu behar dugu garai hartan gertatzen zela denbora luzean pertsonak elkarriz ikustea. Ez zeuden gaur egun medioak batetik beste gaudentzeko, ez da hitz egiteko eta elkarrekin egoteko ditugun gaur egungo baliabide guzti, eta akaso hilabeteak eta urteak pasatzen ziren lagunak, ezagunak, ahaideak ikusi gabe. Eta hala ematen du, Ama Birjinak eta Santa Isabelek denbora pixkat bazera batela ikusi gabe. Eta aingeruak Ama Birjinari esan ziolari bere ahaide Isabel, bere lehengusu Isabel, ahortu zegoela, dena utzi eta harengana joan zen. Laguntzera, seigarren hilabetea dago, eta laguntzera joan zen, bisitatzera joan zen, eta hoxera gaurkoan ospatzen ari gerana, gogoan izaten ari gerana. Maiatza, dedikatzen baitiogu bereziki Ama Birjinari, eta maiatza osoan Ama Birjina aurkitzen dugu gure begien aurrean bezala, gure zeruko ama laguntzen diguna, zaintzen gaituena, babesten gaituena, indarrak ematen dizkiguna, eta gaurko egunotan modu honetan bukatzen dugu. Kontutan izan da, alde batetik, Mariak, Ama Birjinak, nola bizi zuen karidadea gaurko lehenengo gaian entzun duguna. San Pablo apostoluak Erromatarrei esaten diena, maitasuna ez da dira bakarra, hitzezkoa edo itxurazkoa izan, baizik eta egitez gauzatu ezazue maitasuna, elkarri laguntzen, bakoitzak gauden egoeratan laguntzen, hartu maitasun hori modu praktikoan erakutsi eta Ama Birjinaren kasua hoxe dugu gaurkoan, bere lehengusinak bisitatzera, berari laguntzera joan baizen, eta zer gauza hartuko zuten bik. Elkarrekin, kontu esaten, berriz ere elkartuta, eta une hartan, zerbait berezia gertatu zen, Isabelen sabelean ere aurrak, joan bataiatzaileak jauzi egin zuela, eta berak zorioneko bazu, sinistu duzulako, eta Mariak otoitzera dago esan zuen, magnifica deitzen diogu otoitza, orduen liturgia errezatzen dugunok, iluntzero, arratsaldero errezatzen duguna. Batez ere Ama Birjinak ez du bere burua goratzen,
ez da besteen gainetikan jartzen, ez da inor baino hobea sentitzen, baizik eta bere humiltasunetik jangoikoa handiesten du, berari eskerrak ematen dizkio gauza guztiengatik, baina txikia, humila sentituz. Izugarrizko ejemplu edarra ematen dugu, jangoikoak ez du guk halako arrokerik sentitzea nahi. Besteak baino gehiago bagina bezala, edo inor baino hobeak bagina bezala, edo besteen gainetikan gure burua jartzeko gauza izango bagina bezala. Nahi du humilak izan gaitezela, konprensiboak, elkarri laguntza saiatzen direnak, berarengan konfiantza daukagunak eta ama bikina dugu hortan gauza guztietan bezala eredurik bikainena. Eskatzen dugu bada, Mariari bere hilabetea, gaur bukatzen ari garen honetan, bekure ama senti dezagula, bere maitasuna, bere babesa, bere gertutasuna gure bizitzan. Eta egin ezagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan bakarrik dauden edo bakarrik sentitzen diren pertsona guztien alde, ama birjinaren bisita hori ere eta lagun urkoarena eduki dezaten, senti dezaten, eskatzen jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu gaurkoan, bereziki kontutan izango ditugu Pilar Garziarena, Maria Dolores, Jose Javier, Mikaela Agirre, Silvia eta Jose. Jaunak ere baitan hartu eta handik gure aldetik ezaten eskatzen jaunari. Entzun aita ona, bihotzez egiten dizkizugun eskariak, Jesu Kristo gure jaunari bitartez. Jainko jauna, gogoz onartu zenuen zure semea eraman, Isabeli agertu zion maitasuna. Onar ezazu gure salbapenerako eskaintzen dizugu baina Jesu Kristo gure jauna bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen jainko jauna, kantu zentortzea miragarria zela salba guztien ostean, eta batez ere Maria Birjina ospatzen dugun honetan, zure maitasuna gurestea, haren eskerronezko kantuarekin. Egia da bai, handiak egin dituzula mundu guztiaren alde,
hau nire gorputza da zuentzat emango dena. Afaldu, berdin garizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaskeri baizien esanez, hartza zuen eta edan guztiok montatik, hau ere odolaren karizena da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatu bat barkatzeko isuriko dena, egiztue hau nire odengarri. Hau da, txintxunaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen egiotza eta iztuera gogoratuz, biziaren egia eta sabatenaren kaliza esperitzen bizkizugu zuri eskerrak emanez, aldanean zure sartutzari hartu behituzulako, eta aparik eskatzen duzugu Kristoren gorputzodulak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin bezala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ikasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta izkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxarotenean badiren gure segideak, bereziki Pilar Garziarena, Maria Dolores, Jose Javier, Mikaela Agirre, Silvia Carroche, arritzazu zure aurtegiaren agitan, errotezak izkinduaren, gu guztiok betiko bizitza egitsi dezagun, jangoikoaren ama Maria Baksoarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizate guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean bere zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan, zuri eta jangoiko albuztidun hori Espiritu Santuarekin batean, moste eta intzal guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, agindutan erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zelana, santu izategi zure izena, etorpegi zure agenua, egin bedi zure naia zeruan bezala gabean ere, emaikuz gauan horretako hogia, markatu gure zoba, guk ere gure zobanen markatzen egin ezkero, eta ez tentaldea, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaikuzu bakea gure egunotan, zure errokiari eskarrikakotik gardo bizirek izen eta eskualdietan sendo, betiko zure garen itxarokenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaitu dela. Jesu Kristo gure jona zuzemara apostoluei bakea uzten dizuet, bere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoan bezala, emaikozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizira izera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik gabe nahi zuen bakea ekarri. Jangoikoaren bildotza, zuten zen dezu munduko bekatua, Hona hemen, jangoikoaren bildotza munduko bekatuak entzen duenan, zoriontsuak jaunaren nahi jauna, ni ez naiz inoz itxen esantzeko, baina esantzeko gautasun naiz.
Gores zaintzala elizak hori jainko, federunentzat egiten dituzu iragarriagatik. Eta egizun, Juan bataiatzaileak, gauzez gauzika, Mariak samunean zekarrenari antzeman zion bezala, sentidezala bozkarrio zelizak, sakramentu honetan bizirik dagoela betiko, errege biziraitan, gizati eta gizatietan, jaun zuekin, berika zaintzatela jainko guztiaren aitak eta semean eta espiritu santuak, zoazte jaunaren